eta gaur hemen nago Ilargiaren alaba liburuari buruz hitz egiteko. Az gaitezen! Liburua Ilargiaren alaba da, eta euskal mitologia eta errealitatea nahasten dituen liburua da. Liburua aurkezten dizuet Booktuberbun lehiaketan parte hartzen dagoelako. Zuk ere parte hartzeko aukeratu zuen. Orain bai, az gaitezen! Liburua Toni Martinez de Lezeak idatzi. Toni Martinez de Lezeak eleberrigile euskalduna da. Bere liburuak historia eta tradizioan oinarritzen ditu. Euskaraz eta gaztelaniaz idazten ditu eleberriak. Toni Martinez de Lezeak idatziarrek Josu Zabaletan euskaraz du. Eta portadaren ilustrazioa haren Albaizarrek dugu. Argitaletxea ere da. Eta liburuaren 151 hori ditu. Liburuaren historia 1600 urtean bukatzen da. Zuberramuz. Madalen da historiaren protagonista. Garai hartako neskatxa gazte bat. Historiazterako bere eta hilda, eta bere arreba ere bai. Madalen eta bere ama bakarrik gelditu dira, baina oraindik ez dute espero gertatuko zailena. Inkizidorea Euskal Herrian iristen dira, eta Euskal Herriko emakumeak sorginak biderako atxilotzen hasten dira. Madalen ama sorgintzan hartzen dute, eta Madalen bide luze bat egin beharko du bere ama berarekin itzultzeko. Madalenek beti galdera bat izan du. Benetan sorginak aldira? Madalen bidean emakume bat egin hartzen da. Andre bai. Emakume hau sorgin bat, baina ez atxilotzen dituzten sorginak bezala. Ez. Bera, naturarekin konektatuta dagoen emakume bat da. Denetarik dakien emakume oso jakintxoa. Baina ez zuek iragoik esan, Madalenek biziko dituen historioak zuen kabuz deskubritu beharko dituzuen. Horregatik animatzen zaituztet irakurtzera, Madalenen historia ezagutzeko eta benetan nortzuk ziren Zugarramurdiko sorginak ezagutzeko. Liburu oso interesgarria da. Historia hau ezagutzeko eta Euskal Herriko iraganari buruz ezagutzeko oso lagungarria da. Gu bezalako gazteak irakurtzeko bikaina da. Ikusten garen hurrengoan ea irakurrita duzue. Ziur nago historioa harrapatu egingo zaituztetela. Agur!